Bueno, nik nuke esango, kejatzen, hau da, azken finean kejatzen diren euskal idazlez, kejatzen naizenik, ze besteak beste gure ofizioaren zati handi bat kejatzea da, ez nolabait esateko, ez azken finean ba, nik uste tartearen kontu bat dela, eta bueno, hori Vargas Llosak eta esan dute askotan, azken finean idazten badezu edo lan kreatibo bat egiten baldin badezu da edo etzaudelako ado singuratzen zaituenarekin edo zure barnearekin edo en fin edo sistemarekin edo dena delakoarekin, ez? Orduan azken finean berez gera kejatiak, ez? Ez nik uste maila bat goragoko zerbait ez ari nintzela hitz egiten zuk aipatzen duzun horretan eta da onismoa, ez? Hau da, no? Eta da zerbait euskal kulturan nik uste dut dela kejaren urrengo maila nola baita esateko, ez? Bizitzea holan angustia batean eta ba, ari zelako sortzen hain zuzen ere desagertzera doan edo arrisku bizian dagoen hizkuntza zahar eta finez mitiko horretan, ez? Orduan, horre nola azken finean busti impregnatu egiten duen kreazioa bera, sorkuntza bera, ba neri iruditzen zait, hau da, kontzientzia hori hor, ariskori hor dagoela aztu gabe, iruditzen zait horrek nolabait kontra egin dizaiokela sorkuntza prozesuari, hain zuzen ere, ba, ustuz edo gristuz edo ez dakit, ez, antzu bihurtuz kasu batzuetan. Sortu behar baldin badegu aztea pixka bat edo balde batea uztea ez gure hizkuntzaren egoera tamalgarriak sor diezaguken ez dakit ez angustia hori edo ezinegon hori eta guazen araiki sortzera. Ez hori zen pixka bat kritikatu nahi nuena, zen bestela esate dudan bestela nire uste kejatzea dela artearen hain zuzen ere ezaugarritako bat, ez.